Mira cómo hace la cerca. Bestio, ba esperuen. Esperu horretan jarraitzuko dugu ekintza ezberdinak etzen, behin ba berriro, txoku eta beste 47 herriko tabernak libre eta zabalik eukitzeko. Izan be, Espainiako gobernuak bere horretan jarraitzen da delako, 1988an hasiban estrategia global bat, dana eta da, lematien, estrategia horregaz bi lehentasun aukezan, bata, independentismoen kontra aritzie, independentismoen kriminalizetie, eta bigarrena, gatazka politikue arazo terrorista da antiterrorista ogun zorretan gelditzie. Erden asko komentarioak. Eta emendu guz ba, azken atalean, urrusa azken atalean, epaik maikoak, Txukutxuela, txapelduna, baina ondo egina eta epaimekoak inparraldeko Iriko eta bestea gazteak dire, hobeta lauek eta bi hilabete arteko idizkoak. Hor paseatzen ari dira Angel Ismael Arriolarena eta geldik erdian dagoena Larretundiko Jose Maio Ezeizako Ezeizan Bidioien eta Bizkai eta egina dago. Beraz, gaurko gure zezenetan obena, zia, baita duz, zia, azerare hona du, txalu, eta minizke. Trabajen tamien en estas líneas de selección, buscando este color intermedio, un color dorado, rojizo. Ya vemos incluso como las vacas más adultas, de color más blanquecino, tienen a sus terneros de color rojo. Lo vimos en el concurso nacional de Salamanca, como ese es un poco el motivo de aquí detrás y en los lomos, extraordinaria la longitud de esta raza. Basarrikoara, larogeta amarreko, amarkadako azken urteetan iritsi zela esan behar dugu. Geroztik, harreman sendoak izan ditugu, bai mugaz bi aldeetako basarritarrek, horra, bai iparaldekoak, hor dago basarritar elkarteak eta ebafek. Eusko Jaurlaritzako nekazaritza arloa, Bizkaiko Foru Aldundian ere bai, aberekin ere bai.